Bueno, ni esango nuke ezetz, ez? Eta hori oinarritzen dut, topatu ditudala urte hauetan zehar pila bat irakasle, ez zekitenak hainbat egoera nola kudeatu, ez zeukatenak tresnik, eta beste batzu topatu ditut, ez dutena interesik, ez? Horiek kudeatzean. Orduan, sentsazio bat da gehiago, baina esango nuke gertatzen direla hainbat eta hainbat eraso matxista egunero. Ez direnak, esango dugu, intentsitate altukoak, baina bai direla ikasleen bizitzak mugatzen dutenak, ez? Orduan, esango nuke hori, ez dela naste hortan ez direla ondo kudeatzen, ez. Bueno, baliabide batzuk daude instituzioetatik, badaude protokoloak, badaude, segun erkidegoa, baita ere aldatzen dira gauzak, ez? Nafarroan adibidez badago instituzioen arteko koordinazio bat, eta nahiko osatua da. Baina, gero gertatzen dien beste kasu asko, ez badira identifikatzen, ez badira salatzen eta prozesu hortan sartzen, kudeatu gabe gelditzen dira, ez? Orduan, askotan ez da baliabide kontua, baizik eta ikuspuntu kontua eta beste baliabide batzuk, ez, txertatzea konkretuki kasu horietako, ez, ari naiz adibidez, ez dakit, irain bat edo agresio fisiko puntual bat edo mesprezu bat, ez da ikusten prozesu, protokolo, potolori hasteko bezain garrantzitsua, baina da indarkeri matxista bat. Orduan igual beste baliabide mota batzuk beharko dira horientzako. Helburuak dira indarkeri matxista identifikatzen jakitea, klasifikatzea, ikustea zeintzuk diran indarguneak, ahulguneak, ze tresna behar diran, eta pixka bat taldearenkin zerbait eraiki, zerbait hausnartu, eta gutxienez iparrorratz bat fijatzea, ez? Adibidez hitz egiten ari gea, hori ez, teorikoki jakitea zein indarkeri mota dauden, landuko dugu kasu konkretuak, ez, errealak diren kasuak, ez, ze esku hartze, ze indarkeri mota identifikatzen ditugu, ze prebentzio lan, ez, pixkat, ikusi indarkeriaren mundua eskola barruan, ez, hori da pixkat landuko gona, Bai, de hecho, badago atal teoriko bat, hau planteatzen dudan gai hau, ez? Badirudi igual gizon emakumeen arteko edo inkluso tipologia ikasleen artean dela bakarrik, baino izan daiteke, esan nahi dut, eraso homofobo, bifobo bat edo transfobo bat, bada baita ere indarkeri matxista, bada eskoletan gertatzen den zerbait, eta horri ere heldu behar diogu, ez? Eta gero ere hori ez dela bakarrik ikasle. Hezkuntza komunitatean daude rol eta figura asko, daude ikasle, irakasle, langile eta gurasoak edo familiak. Orduan hor, haien arteko indarkeri kombinazio desberdinak eman daitezke, ez? Eta ez da berdina ikasle baten artean, ez da berdina ikasle helduago bat edo ikasle gazteago bat, edo irakaslea izatea erasotzailea, ez? Orduan, hor badago saltxa-maltxa bat potentea. Ni emagineko formatzailea naiz, orduan, egiten ditut prozesu, formakuntza prozesuak, batez ere gizonekin, maskulinitatearekin, eta bai hezkidetzako proiektuak ere hartzen ditut. Orduan, zentzu hortan badut harreman asko gazteekin, ez? Eta eskolako eremuetan. Eta gero bestaldetik baita ere gizonezkoekin. Batez ere hori izango zen nire lana. Formakuntza eta hezkidetza eta gizonak.